Agurterdi berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Lekeition gara, KAE Ligako estropada orain 9. jardunaldia. Uribarren Abaroa, bandera, eta Mahalasari nagusiare bai hemen jokoan. Lekeition, Uribarren Abaroa da, herriko egoitza, persona nagusien egoitza, eta 150 urte betetzen ditu, eta hori dela eta, bandera hauek hemen jokoan. Eta zelkapen nagusia KAE Ligari dagokiona hauxe. Zarautz lidertzan 80 puntu ditu, 5 garaipen ere bai. Deustu Bilbo, gero bigarren 86rekin 2 garaipen, Donostiarraren bigarren ontziak 78, Getaria 4. kokatu da, garaipen bat 77 puntu, Getariarrek pausua eman zutelako, hain zuzen Pedreñako estropadan, eta gero San Juan, Arkote, Pedreña, Camargo, Zumaia, Santoña, Ibaika eta Lapurdi. Horrela dugu zelkapena, zelkapenaren arabera, txandak, apalenak orain lehenengoan, lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Ibaika, 3. Lapurdi, 4. Santoña. Eta ontziak ari dira prestatzen, batzuk, azkenengo 2 kaletakoa, jadanik estatxa hartuta ikusten ditugu, baina lehen 2 kaleetan, oraindik maniobra egiten ari dira. Bai, Zumaiarra lehen kaletik, eta presa gutxiagorekin Zumaiarrak, eta Alex Sorena, Ibaikako prestatzailearen hitzak prest ditugu, eta lankideok kokatzen diren bitartean agian goazen. Pixkat temporada izan dugu gogorra, neguan dela eta arronari falta izan dugu, eta baina egia pixkat ordaintzen, arronari falta hori, eta beno, esperantza dukagu, gehatzen segun hilabete honetan gora egitekoa. Talde animatua dago bai, animatua dago, eta beno, entrenamenduak ondo dijoaz, eta animatua gaude. Beno, lehenengoa gure etxai nagusia Lapurdi da momentu honetan, eta gero esperantzako txandako besteren bat ere atzean ustekoa. KAE bat Ligari eustea da erronka, badakizue, azkena matematikoki bera joango dela, 10. eta 11. Erne bandera gorria, bai! Balekoa! Bai, azkar, errojua aurrera eta bukaeran larri ibiltzeko arriskua ere bai, eta epaileek behar den bezala bizkor bota dituzte lanera, esaten ari ginen. Bekalde horretan, Zumaiak hartu du Arnatza, 29 puntu ditu, 10. Santoña 28rekin, 11. Ibaikak 13, Erne Lapurdik 12. Azkenengoa zuzenean bera beste biak playoffera, eta broma gutxi hemen ere. Bueno, Santoñak branka aurretik sartu, eta GPS-ak segundu bat, 2, hori markatzen digu zulotxoa, iaden. Lehenbiziko paladatik gainera, Santoñak aurre hartu du. Bueno, Xabier Zulaika, Zumaiarren prestatzaile, Aristi Aitor, patroi lanetan, eta hau ere, nolabait belaunaldi berri batekin, eta ziklo berri batean sartuta dagoen kuadrilla ibon. Hori da, arraunlari oso gazteekin, eta begira. KAE Ligan, orduan San Miguel Ligan egontzen kuadrillatik, inor ez da geratzen, dena mutilak berriak eta beste bian nahi pare ere bai. Iñaki eta Joseba Aristi, eta Ander eta Jon Irion, denak ere estriborrean. Hemen Ibaika, Ander Horena, prestatzaile lanetan eta Asierokon patroi lanetan. Jauna, eta beste, Manol Kaskante. Hirugarren tosta estriborrean. Negu Asierberan eginda? Hori da, han eta hemen ibilitakoa urte luzeetan. Anaia Julio, pentsa 80ko hamarkadako Libiaretan. Gero Urdaibain ere bai, Aizperro entrenatzaile zenean eta ibilitakoa. Eta ez duela, erretiratzeko asmorik bintzat, Kaskante. Bueno, 3. kaletik Lapurtarrak, eta Carlos Mendizabal, Bazaitarra, aurten entrenatzaile lanetan, eta, bueno, zelkapenean gora berekin eta sufritzen, Gorka Sierra patroi lanetan. Eta besteak beste, Mendizabal anaiak, Pasai Donibanekoak, arraunean, Carlos 5. tostan eta Aitor, hanketik, eta Xabi Fernandez, Mantxo, Hondarribietarra. Hondarribian, Orion, Zierbenan aritutako arraunaria. Santoña tartea zabaltzen, 2 segundutxo Lapurdiri, Zumaia 3, Jose Antonio Cuero prestatzaile,
Kaian ikusi dugu, aspaldiko arronkizona baita ere, eta kezka puntu batekin, noski, zelkapenak ez dutzen duelako, ezta? Hori da, bigarren tostan arraunean ikusten dugu, besteak beste, Orio Benere aritu zen, Iaz eta Castroko entrenatzaile izan dakoa. Laugarren tosta baborrean, Astilleroko beste historiko bat, Jose Luis Sanz, eta hirugarren tosta baborrean berriz, estriborrean markatu, Arkaitz Olazar, plentziarra arkoten aritutako. Bueno, laugarren kale horretatik, azkar doa Santonia. Niri iruditzen zait, joateko, frontek gehiago duiko dutela, eta etortzeko arazo gehiago. Hala da, hala dirudi, bai. Beste amorratzen nagoen ikusteko da, Ziaboga. Ea, nola moldatzen dira? Dudari gabe. Emakumentzat, une zailak izan dira. Bueno, guazen Lapurtarrekin! Bizi arraunean, ritmo bizian, Gogorra Aitor Mendizabal. Eta mazei pala pasatxoan. Geratu dena Ibaika. Santoña eta Lapurdi, eta Ibaika asko sufritzen. Gora bera hundiekin. Iruditzen zait, desende aldatuko dela, Ziaboga eman ondoren, hemen kontuak. Dagoeneko kanpo kaldean. Horko hor jotzen du, horrek babesa handia egiten du. Hortxe dira. Santa Catalina uarte ingurura hurbilduta, balizak gainean dituzte. Estropada eremuaren enfilazioa erabat iparraldera da, 0 grado iparraldera, eta mutur hori libratzen dutenean, ipar mendebaldetik. Babor espaldatik, babor amuratik bezala sartzen da. Begira, hor Lapurtarrek, ze urparrazta. Hogei balizara. Antoniako patroia dugu hori, Pablo Aguilar. Baborrek jarraitzeko eta jarraitzeko. Nagorek ere. Begira, hirugarren kalea nola joan den. Denak. Ez, aurreneko kaletik. Aurreneko kalea, Zumaia gona. Ne, gainerako hiru. Beste hirura joan dira ba. Bueno. Joan dira era bat. Bueno, garbi dago ba, hor zer dagoen. Denentzat. Eta neu, Mikel, harrituta nago neu, koefizientea begiratu, ikasteko gaudela, egongo ez gara ba, etorri eta bai, ilargia ere kuarteran da koefizientea bajua, eta ez duen beste tirako eta bar, begira. Begira, zer den hori. Lau eta berrogeita amabos Antoniak, Lapurdirentzat lau eta berrogeita amazazpi, Zumaiarentzat ere bai, Ibaikak 5-0-0, baina orain maniobra ostean Zumaia kokatu da aurretik. Eta hori sari bada, zergaitik? Ziaboga egokiena, lauen artean Zumaiarrek egin dutela. Horlako korrontekin eta berriro zango dut, ongi trabestuta sartzen trenerua, joan egiten, asko eta asko. Begira, aurre hori nola dakarren? Lapurdik ikera garri zikin dakarra aurre. Beti ura ikusten da hori. Hori Zumaiarren patroia azpitik entzuten duguna. Bazet horrek eginez. Santoña eta Zumaia parean dira. Lapurdi hurbil, 2 segundora. Eta Ibaika ere bai, esan daiteke oraindik luze honetan ez dela austurari. Begira Santoña olatuan. Hor begira Santoña. Barrurantz ere ongi ari da moldatzen, Kantabriako treneru. Bueno, Santoña lehiarako dago, Brankaz moldatu dira, esan dugu, ea gero bueltan nola egokitzen diren naturak ekarritako baldintzetara, eta Kantabriarrak burrukelari Virgen del Puerto ontziarek. Bai, jauna, olatuari lotuz, orain zuloan, begira, zeinen garbi ikusten den, eta orain olatu etorriko da. Olatu bajua, nahi bada, baina aberia egiteko moduko. Orain zuloan, eta orain txetorreko zen. Olatua gainera, olatu asko, sarri. Orain Zumaiak erartu izango dugu hemen, 0 kale honetatik. Segundutxo bat, Zumaiaren alde.
Baitu patroiak. Ez da giro. Bai, begiratzeko eta begiratzeko palari. Oso garrantzitsua da. Palari adi joatea. Begira, orain Zumaiarrak berriz. Bestea badatorrela. Aitor Aristida hori. Zumaiarrentzak gauzak orain itxura hona hartu du. Orain airian dator, Mikel. Bai. Buruakin errazitezio. Zumaiar lehen kaletik. Negura aprobetxatzen eta Santoña gainditu du. Hemen Lapurtarrak. Kasarria, patrolanetan. Hauen artean ere ez dago apromarik, ez errapenean puntu bat, segundo berean, eta azkena zulora ez da, liga bukeran, Mikel, zuzenean. Zuzenean, hori da. Eta bekaldetik, gora begira Orio be, 71 punturekin, da hauen atzetik Castrok 76, Bermeoren bigarren ontziak 57, eta laugarren Getxo 53kin, da hemen Orio jungo litzateke gora, automatikoki, lehena, azkenean txapelduna dena, eta gero, bigarren da hirugarrena playoffera. Hau, playoff hau ere, noski, ez da TK Ligako playoffa edo Euskotren Ligako playoffa, baina kirolari hauentzat, berdin berdina da, ronka izugarria. Eta playoffak ikusgarriak izaten dira, oso estuak eginak. Zumaia aberia ari da egiten barrurantz, tartea zabalduz, eta laugarren kaletik ikeragarri sufrituz, Santoña. Lehen nola joan den segituan, irtera eman duenean, eta orain geratzen ari da. Hor, gaur ikusten ez den hori, gaur ikeragarri egongo da hemen. Eta segurenik gero, urrengo luzea eginda gero, azkenean poparian datozenean berriz, da ez dugu norabide hori markatzen ikusiko zapatu. Ez zait iruditzen. Seguro ez. Horain behartuta dago. Nik ez dut bat ere maiten, laugarren kalean. So gutxitan iruditzen zaitela onena hemen. Eta Zumaia baliatzen ari da, eta poparean airean dator, telmo deuna. Bueno, gero laugarren kale horretatik, bigarren txandan Pedreña arituko da, eta horrezko txandan liderra Zarautz. Bueno. Aitor Aristide. Zumaiarrak errenta ederra. Abantaila hor da, bi traineru. Begira Santoña. Giratzen ari da, baina. Azkeneko lekura, orain txolatua. Guain burua! Burua eskatzen du orain. Zumaiarren patroiak Aitor Aristide. Ea ba, baliza. Don Iriondo prest. Aurrekalariari. Kableta guzti. Inolako arazori gabeko ziaboga. 10:28. Ibaikak ere. Argi! Lapurdi! Salbatu du. Lasai, bor! Ikusi dut estri horretik. Baina aurrekalaria finibili delako. Azkenak irten dira azkenek. 10:28 Zumaiak, Ibaikak 10:34, Santoñak 10:35, Lapurdik 10:37. Eta orain Zumaiak Ibaikari 6, Santoñari 7, Lapurtarrak 10. Orain ikusi nahi dut ba, laugarren kale horretatik zer gertatzen den. Ea Santoñak abantailea jaten dio Zumaiari. Begira, horrekalariak, basi joan, Begira zen, hor nahikoa da, arrauntzik ere ikut. Palagin, laundu egin nahi duna. Ezin, da, orain. Larri. Horrela sartu beharko luke, hankanpoan, trabez eginda. Begira Santoña berriro ere, Zumaiari laugarren kaletik, tartean. Badu laguntza, horazpitik, naturak emandako laguntza badu. Ibai Zabalen bakarrik ez da duela korronteak alegia. Dudari gabe. Ba, nire ustez, estropada zoragarria doa. Oso polita ikusteko. Ea Zumaiak orain eusten dion. Oazen Lapurtarrekin. Begira Aitor Mendizabalen, keinu teknikoa nola baitere, bizkarrarekin bai, baina atakean nola baite pesoak kakotu egiten ditu, gizon indartsua, beti bizkarra eta bizkarra esaten da, bueno, ba honek pesoak ere erabiltzen ditu. Zergatik, besoekin heltzen delako. Distantzia
Errekuperatzen ari da, Santoña, baina Zumaiaren patroia garbi ezan du aurreko luzearen amaieran. Burua erabil. Badakite orain pixka bat sufritu beharra dagoela. Buka honek! Enorme popo! Oiek arrandiani! Hor kontua da, gero Santoñak baliz hartu eta ziagogatik atera eta segituan, Ibaikak usten badio, segituan, iruditzen zait, estriborrera joko duela. Hei! Asea! Hei! Asea! Oh! Buka! Txukun asko arraunean. Gero beste kontu bat indarrak eta izaten dira, baina arraunean inolako aitzeki ari gara. 2 segundora, Santoña. Gullarten agindutara, luze ona berriz. Ibaika bera ere bai, Ibaika ere elegante ari da. Iaren kaletik eta Lapurdi, 8 segunduko atzerapenarekin eta ematen du kanpoko balizentara heltzerako garai hortan Kantabriarrek ia osorik errekuperatuko dituztela. Aurreko ziabogan, lan erdietan, Zumaiarrek zituzten 7 segundu horiek. Guandik adan, 5 metro fantasia. Bai. Santoñak balizara horla helduko balira gauza bat irabazi du. Ziabogatik atera eta Lapurdiren kalea hartzeko eskubidea. Eta ez da gutxi gaurko baldintzeke. Gaur horrek asko balio du. Horrak kuero bigarren tostan. Ataque! Eso es. Hola! Atacar! Begira, hor ze jauzi eman duten, eta hor urtsi pristin batzuk barrura, eta horregatik jartzen da pestaina. Ez dara mate, zeinen garbi ikusten den hori, Hola, urparra hori, eta pestainak hori, kanpora bidaltzen dago. Niretzat gaur, begira, hor, zeinen garbi, aurre nola zikintzen den, pestaina jartzeko moduko eguraldi. Eta gero, rankariari ia ez dio eragozten. Palkak bai, palkak dezente eragozten dio, ziagoan, pestainak nire ustez. Horra beste. Azken 200 metrotan Zumaiarrek eutxi diote. Zer esan nahi honek? Iadanik hor kanpo kaldean direla, ez? Hor garbi ikusi dugu, Santoñaren aurre bat, ur zuritasunarekin ikusten denean, hori seinale txarra izaten. Nire hori salto gari dela. Ibaika ondo baita ere, honetan, ondo. Ea ziabogak, gaur ikeragarriak ari gara ikusten eta. Azken luzeari begira, lehenengo azterketa hor dago. Kanpoko balizetan, ziaboga hori ondo egin behar da. Laizter behar dute ba, Laizter jasoko du, aurrekalariak iriondo kabizua. 100 metro. Hortxe dira ba. Hor dira balizak. Baborretik nola sartzen den itxasoa, garbi. Ea ba, zibateko errenta. Azken 500 metrotan eutxi dio Zumaia. Ia, Sartu. Ikusteko izango da eta. Nahiko ondo Zumaia. 15 eta 50. Ibaika joan eginda. Santoña ere bai. Lehen baino gutxiago. Eta Lapurdik ere. Orain ere Zumaiarrak txukun. Eta horrek emango dio orain posibilitatea. Konfiantzarekin, jakinda bigarren luzean ere ederki etorri direla eta diferentzia 4 segundo maniobra ostean Zumaiak Santoñari, Ibaika 5 da eta Lapurdi 9, ziabogan 15 eta 55 Zumaiak, Santoñak 2 gehiago, Ibaikak 5 gehiago, Lapurdi 9 segundo. Ziabogatik irten eta jadanik balizak atzean utzita, diferentzia gora doa, eta sufritzen zein ari da, Santoña, gehien bat. Diferentziaren eragina ere bai. Bai, hor bela ontzi ere ikusi dugu, bela zabalduta. Horrek esan dugu, eze pixkat bada bilela hor. 6 segundo, berriz ere Zumaiaren diferentzia zabaltzen. Bai, eta horrolatuan ikusten zen, erritmoa ere gola. 38 pala da, Zumaia, horrek esan dugu olatu gainean datozela. Aurreko planoan ikusi dugu dagoeneko Santoña nola zetorren estriborrera. Lapurtarren kale hartuta. Begira, Miguel. Garbi da.
Ibaika ere horra bil, ez dutzen, da hauek Begira. besoak altxatzen. Santoniaren txarra. Bai. Lapurdik atzetik etorri eta olatu hartu, eta Santoniak zuzendu egin behar. Hori da. Eta Zumaiarrentzat maniobra hau ikeragarri hona eta ikeragarri interesgarria. Hanka baburrera, hor ez dago besterik. Hor garbi ikusten da, bien arteko lehia hori. Zer den, abantaila edukitzea edo ez edukitzea. Bestela gustura etorriko litzateke Santonia Estriborrera. Ja, horka sarriak olatu pare bat edo hartu, eta hor sartu egitera lapurtarra. Oso ondo. Orain ez Oso ondo. harritu, Santoniak azkena egiten badu. Txanda. Indarrez, Ibaika eta Lapurdi baino gehiago izanagatik. Haguna, telmodeun ontziarentzat. Atzetik zetorren, Lapurdi, olatu batekin Santoniaren gainera etorri, eta Santoniak hanka egin behar. Bueno, hori da jokoa. Ibaika ziaboga 5 segunduko atzerapenarekin zen, da orain ere bai, Zumaia eta Ibaika abiadura berean datuz. Eta hirugarren kalearen jabea den Lapurdik, era bat blokeatu egin du. Era bat. Santoña, laugarren kaleetik ari den arraunoekan. Tartean epailen ontzia ere bai. Hau horrela bukatuta, Zumaiarentzat nola ez, baina Ibaikarentzat ere oso sailkapen interesgarria. Santonia Lapurdiren aurretik sartuko balitz, 2 puntu, Lapurdirik. Handik asko falta da, liga honetan, baina asko falta izan arren puntu oso baliotsua dira joko. Argi Ibaika, Begira, olatu hartu. Hau aurrez trabatutakoa, batzuk olatuan, eta bestea hor hurbil, epaileari kontuz. Hankekoa, hor hankekoa, Javier Martínez, nola esan dion epaileari, Erne Ibaikarekin. Zumaia eta Ibaikaren artean 2 segundu bakarri ditugu eta. Biak iruditzen zait lehenbiziko kaleki datozela, Bai, Asier Rokoren agindutara, Ibaika olatuak aprobetxatzen ari da. Ega orain, Zumaiak nola eusten dion, Ibaikaren oldarraldi honi. Olatuan Ibaika, begira olatuan Ibaika. Hor olatua Ibaika. Santoña Branca sartu du aurretik, Lapurdiren aurretik, baina ezin. Oso polita doa lehia. Bitan zatituta, txanda. Ea nola bukatzen duten, aurreko 3 txandetan ikusi dugu, nik behintzat hemen sekula ikusi ez duena. Lau treneruak aurrena Estriborretik eta bukaerako 1 metrotan, nola baitere uarte aldera, enfilatuta. Zumaiak 2 segunduko errentari eutxi egin dio orain artean. Orain irura, zintxo bat badute Zumaiarrek, eta Santoñak segundu bat Lapurtarren aurretik. Ekeitiotik ari gara zuzenean, Uribarren Abaroa banderaren bila, 12 arraunen karte. Hauen lehen txandakoak apalenak dira. Orain Zumaia baborrera jotzen badu, Ibaikak ere pixka bat zuzendu egin beharko du, Eta norabide hori aldatu eta hori beti kaltegarria da. Beste ritmoare mugitzen du eta bat. Lehen kalearen jabea, badakigu zein den, Zumaia. Eutsiko diola dirudi. Eutsiko dio, bai. Eta atzetik beste burruka, orain olatua hartu duen Santoña eta Lapurdiren artean. Zumaia aurretik. Zumaia, Telmodeun, bai. Igarren Ibaika, bai. 2 segundu gehiago, 21 eta 20, Zumaiak 21 eta 23 Ibaikak. Argi beste biak, Santoña, Santoña aurreti da, Santoña, bai Santoña, bai Lapurdi. 21 eta 24 Santoñakoen denbora, Lapurtarrena 21 eta 26. Zumaiak irabazi du beraz, lehenengo txanda, lana eginda, gogotik gainera. Eta ikusten da hemen lehia asko daudela liga hauetan, batetik goikaldean bai, baina bekaldean ere gauza garrantzitsua dira jokoan, bainari eustea hain zuzen ere. 21-23, Zumaiarren denbora, erreferentzia gero arituko diren guztientzat. Ibaika bigarren 3 segundora, 3. Santoña 14,
Lapurdi laugarren ia 16, 15 eta 85. Eta zara, pres baldin bazara, eskatu hitza lasai nahi duzunean. Orain protagonistak biltzen, ederki zara lasai. Zumaiak zelkapenean, gogoratu, 9. zen, 29 puntu, orain Santoñari 2 puntu gehiago, eta Santoña eta Ibaikaren artean, Ibaikak puntu bat errekuperatu du, baina hala ere bada koska. Zer gertatzen da? Playoffera bidua zela. Orduan Santoñak arazo hori du. Aurrera zara, Zumaiaren patroiarekin. Bai, hemen txenago Aitor Aristirekin, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Gogorra estropada, ezta? Ez du ematen, baina hor kanpoaldean komplikatua dago, ezta? Bai, baian, itxasuan beti egotea zoz, han behin kanpo bateatzen zehala botiak emate zian juten, bueltakoan earki peatzen zian olatuak. Aprobetxo hain behar. Ikusi dugu oso parekatua joan dela txanda, eta azkenean segundu gutxira iritsi zaetela. Bai, bukaeran nahiko larri ginen, Ibaikakin, gorra jundatan da, ni neure esiko indan nago. Oso gorra, baina posa emategu hola jokautan da eta aurrena ateatzia. Ba, gozatu eta zorionak, eskerrik asko. Zuei. Patroiaren ekea, mutildak bai nekatuta, baina baita patroiare hor esfortzu bizian, egoera nondik zukutuko. Bai. Bueno, Zumaiak hortxe, 21-23. Bueno, bigarren txaldan, lehen kaletik San Juan arituko da, orain Jose Luis Kortak prestatzen duen taldea, bigarrenetik Arkote, hirugarrenetik Camargo, eta laugarrenetik Pedreña. Ea ba, hauen artean, zelkapenean, San Juanek 61 puntu ditu, 5. da, Arkotek 60, Pedreña 57, hauen artean beraz 4 puntu ditugu, baina Camargo da 8. 43rekin. Camargo bera begira, Zumaia du ate jokatzetik. Bigarren txandara pasatzeko gogo galantarekin. Hor ari gara ikusten, aurreko txandako irudi sorta eta Zumaiaren garaipena. 21, 20 eta 23, Telmo Deurontziko gizonek eginiko denbora. Bueno, emakumeek bandera irabazi dute, mutilek haien txanda, ez da gaizki joan eguna Zumaiarrentzat. Bandera estirudi, irabaziko dutenik. Ez, hori... Honekin esan nahi dut, giro aldaketarik. Galerna bat ematen du eskatzen ari zarela, igual? Ez. Esan nahi nuen, estirudila giroak aldatuko duenik. Ez daukalako itxurarik. Hain epe laburrean bintzat, ez da gertatu. Zumaiak badu bat, lehenbiziko txandatik irabazia, TKE Ligan. Orion, horre lehenbiziko txanda irabazi, ongi irabazi, eguraldia aldatu eta bandera eramantzuen. Bai, horrelakoak gertatzen. Zierbena Galizian ere bai, duela 2 urte, artean, etzuenean, gaur egun duen maila. Ari zen, poliki ate joka eta gaina Lazkano gaztea, uste duzala patroi, orduan? Hori da. Kabok ere bai, Hondarribian, duela... Ute dezente. Bueno, ari dira prestatzen, lehen kaletik pasaitarrak. Erreka ontzian, Etxaberekin hasi zuten demoraldia, orain gazteak suspertzeko eta animatzeko, zuzendaritza Jose Luis Korta ekarri du, eta hause duzue, lau hauen arteko zailkapena, egia esan dugu, San Juan eta Arkotenen artean puntutxo bakarra dagoela, eta Pedreña ere ate joka, baina zerbe gehiago faltan zaio Pedreñari. Erne, bandera txuria. Argia irtera. Bandera gorria, bai! Bai. Balekoa. Bagoa. Zuina horkalde egin. Ea nola moldatzen diren. Ea Pedreña nolako erantzun ematen duen. Kantabriako 2 ontzi, Pedreña eta Camargo. Bizkaiko Arkote, eta Gipuzkoako San Juan. San Juan eta Pedreña zertxo baita atzeratuta. Horrein horrek altikatzera bezala. Bueno, gazen aurkezpenekin. Jose Luis Korta. Hiri arte, patroi eta horre veteranoen artean Arraraz, Inigo Arraraz, Xabi Arrarazen anaia.
aurreko muturrean brankari, David zainten bai, gauarren tosta baborrean, eta gainerako mutilak gehienak arrobikoak, eta pasaden urtean, jetxia aurretik horri ibili zirenak, behontzitik igo zirenak ere bai, Otadar, Artetxe, Zelaiaran, Rañales, eta bar. Eta, San Juanek, bi aste bai, kortalanean hasi zenetik, bat egun, zer erakusten digun. Lan asko egiten ari direla, hori badakigu, ordu asko eta gogoa zuzperralditxo baten bila, denboraldia ondo bukatzeko eta hurrengo urtea ondo prestatzeko. Hemen Arkote, berriz, eta Arkoten aipagarria bat behintzat, Toni Montenegro, entrenatzaile lanetan, Arkoten, inork ezagutzen ez badu, azkeneko urtetan, Urdaibaien, estriborranketik eta estribor espaldan. Pedreñan ere bai. Berez Galiziarra, Orrobekoa, okerrezpanago. Eta gura entrenatzaile, eta gu ere, Arkote, Arrobiko jendearekin. Bueno, eta mutakako mutil batzuk ere eraman zituzten, koareia pixkat indartzeko, eta, hor ari dira. Denboraldi aurrean ikaragarri ibilitzire. Hirugarren kaletik Kamargo, eta hauen prestatzaile Basile Matei, Errumaniatik etorritakoa, eta astillerokin, ibilitakoa, eta goi mailako arraularia. Izan da. Prestatzaile eta arraulari ere bai, hor txekusten dugu, hirugarren tosta baborrean Matei, eta patroi, Jonathan Castanedo. Hauek biak, Castanedo, Gabantxorekin, Kamargon tekan ibili zen, patroi lanetan, eta Basile Matei puntaren ibilitako mutilea. Eta hor Pedreñera ontziarekin, Angel Gómez, beste historiko bat berriro klubera itzulita prestatzaile, eta patroi lanetan Kevin Ruiz. Hori da, eta arraunlari eskarmentu dunak aipatzeko joera izaten dugu, eta hemen Angel Gómez, 5. tosta estriborrean, hau ere, baborretik bezala estriborretik askotan aritzen dena. Eta aurrekalari lanetan ere bai. Hori da, Jonel Sorin ere bai, Miguel Lado, iaz Santurtzin, iaz arte azkeneko urteak Santurtzin eta egindakoa, eta gero Eduardo Carriles ere bai, 2. tosta estriborrean. Arkote eta Kamargo estropadaren buruan, eta 2 segunduko atzerapenarekin, Pedreña eta San Juan, eta San Juan darren patroiarekin, handen Iriarterekin hitz egin du Sara Gandarak gaur estropadazia aurretik. Hasiera baten espero guna baino igual pixkat berago gaude ez, aurreko estropada ligakoaz, lehenengo estropadak esaterako, postuak ez dira batere onak ezan, emaitzak igual, ez duten asko lagundu taldearentzat, eta horrek eman du ere aldaketa asko kluban barruan, eta honen etorri da beste dinamika baten bila igual. Klubaren erabakia izan da, aldaketa bat bertzala ustezun, da aldaketa hori ondo onartu da talde barruan, klubaren barruan usteet ere, ondo hartuta izan dela, eta horrekin aurrea. Alik eta estropaden oberen egitea, tanda irabaztea, oain bigarrengo tanda bueltatu ea berriz ere, eta tanda hori saietuko ea irabazten, da urrengo txandarekin nola gauden. Hasiera ez da ona, momentu San Juan 4 segunduko galerarekin, baina Honda etorri egin behar da eta izango dute aukera, Arkotek, segundu pare bat Kantabriarren aurretik, Kamargo eta Pedreña, horrela ditugu gauzak eta konparaketan, aipatu behar da, txanda honetako ontziak aurrekoak baino pixka bat motelago doazela, eta betikoa. Zerbait izango da behar. Lehen biluzeak egin, eta orduan zehatzagoa izango da egin ahal izango dugun hausnarketa. Goeneko kanpoan da. 100 metrotan, sartu dira. Kamargo Zanbuluka. Zanbuluka, bai. Horrekaldaria begiratu, laizzer pasako dio, abiso, orentxe. Ontzi bateko horretarekin ekingo dio Arkotek. Goian duzu ez Antonia markaturiko denbora 4:50. Argi, gaur denbora asko galtzen ari dira eta ziabogetan. Arkote ondo. 4:50. Kamargo ere bai. Pedreña ere bai. San Juan ere bai nire ustez. Bestean danak, bai. Eta konparaketan, Antoniak 4:55, Lapurdi 4:57, Zumaiak ere bai, Arkote 4. litzateke 4:58rekin, gero lehen txandako ontzi bat berriro Ibaika, eta azken 3 tokitan,
kanpoko ziaboga honetan, Camargo, Pedreña eta San Juan. Baina orain bueltako luzea egin behar dute. Ea orain, Arkotek ontzi bat, Camargo eta Pedreñari, eta San Juan ere hortxe da. Hau, era bat ezberdina izango. Hor da Arkote, Xabir Matilla, patronaretan. Goiz osoan ari gara ikusten, Poparean etorriagatik, oso luze, horixe, luzeak, eta etortzen asko ari zaila kostatzen. Oso alde, korrontea kontra. Koteko patroia. Eroketa gertatutakoa komentatzen. San Juan ere ari da sartzen, Hortxe dira, hiru segundotan. San Juan olatuan dator, Argi, San Juan olatuan datorreta. Argi, San Juan olatuan datorreta, Bai. Begira, ez du olatu hori askatzen San Juanek. Segita, atzetik aurrera. Ez du askatzen olatu hori. Eta lantzagiro ari zaigu jartzen, Argi. Olatu bati. Ongi joezkero gaur, zuloa egiteago bakarrarekin. Eta bat, eta beste bat, eta harrapatzen ari da hor, arrantzan ari da San Juan. Olatu basua nahi bada, baina olatu gainean luze juteko modua bada gaur. Pedreña ere bai, laugarren kaletik. Hain berriro San Juan, begira olatu hori. Gustura dato. Bai. Estropadaren buruan kokatzeko. Begira, Pedreñak ez du askatu. Pedreñak ez du askatu ura. Orain San Juanek berri. Beste bat abestaren atzetik. Danak ari dira, Pedreñak ez du askatzen. Pedreñak ez du askatzen. Ere hartu du bat, eta danak oso polita. Katamarak ematen digur ikuspegi hau, zoragarria da, hartzen bateko. Lola ari diren olatuak hartzen. Beste bat Pedreña, begira. Ba, 2 segundoan, laguntzia. San Juan, Pedreña, San Juan, eta 2 segundura Arkote eta Camargo. Zer den, 6 segundo atzetik ere ibili da. Duela zenbat, 2 minutu. San Juan, nola aldatzen da. Eta hemen, beste, datu bat edo aztertzekoa, entrenatzaileak ere, treneroa jartzen dituzte, aurreak geixiago sartuz, geixiago altzaz, batzuk prankaz mine egiteko, beste batzuk, poparean aprobetxatzeko, hortik ere, ulertu daiteke. Gozatuz datoz, San Juan darrak airian datoz. Ederki ari dira, eta atzetik aurrerako lanea. Oazen ba, San Juan darrekin. Zabaldu, irrema ikorta, oain! Korta! Gainen dijoa! Nahikoa esan du. Dena esan du. Presari gabe ikusten dira. 36 paladan. Eta orain, larri bili, Camargok eta Pedreñak batez ere, azkeneko minutu honetan iruditzen zait asko sufrituko dutela korrontearekin. Segundu. Gogor egin da, etorrita, pentsa ezazue, Arkotek 6 segunduko errenta zuen, San Juanen aurretik, kanpoko balizan ziaboga. Hau da, etorrera, San Juanena. 6 horiek errekuperatu eta beste 7 sartu dizkio. Airean datoz hauek airean datoz. Eta iruditzen zait, Pedreñak eta Camargo oraindik ere, galdu dezaketela, beste 2 segundu galdu ditzaketela, hemendik eta balizara. 100 metro pasatxo. Honek ikeragarrizko animoa eta gogoa ematen du. Atzetik etorri eta horrela guztian nola geratzen diren, gainerako aurkariak. Unarraunean. 37 pala terdian, olatu gainean. 8 segunduko diferentzia, ikaragarria. Bai. Gozatzen ari dira. Oso azkar dator treneru hau, barrurantz. Bai, hori ez daba komeni, olatu gainean sartzea. Arriskutsua. Bai. Arraraz prest. Figurazko arraunarekin. Arkote bigarren. Alantza, hor baborrak ez dira argi bili. 10 eta 17, Zumaiak 10 eta 28, txikitu egin dute korrela hori. Arkote bigarren, 6,
Hobeagoa, Kamargoren maniobra, ala iritu zait Pedreñarena baino hobeagoa. Ateratzen ere aurretik. Bueno, 10 eta 17 San Juanek, Arkotek 10 eta 24, Pedreñak 10 eta 26, eta Kamargok ere bai. Hau da, bigarren txandako denak, aurreko txanda irabazitako Zumaiaren aurretik. 2 segundu bizkorrago apalena, Kamargo. Eta lehenbiziko ziagoan San Juanen denbora zen, 8etan txarrena. Eta bigarrengoan berriz, lanerditan aurretik. Ikusi beharko da luze honetan, San Juangarren nola erantzuten dute. Lehen kosta egintzaile edo txandakideak. Hori ikusi behar da baita ere, Jose Luis Kortak nola egokitu duen utzia, kargak eta behar badaba poparian hobeto etortzeko, baterak, era bakarrik jakiko. Kontua da, entrenatzaileek, arraunak, treneruak jartzen dituzte, neurriak jartzen dituzte, arraunketa jakin bat egiteko eta eramateko. Eta hori, zaila izaten da, neurriak egun batetik bestera aldatu daitezke eta treneru ere bai. Baina arraun egiteko posturak eta keinuak hori denbora asko behar da horretara. 6 segundu, horrela ziren, Ziaboga garaian, bi traineruko errentarekin San Juandarrak eta eusten ari dira. Oazen Arroxekin! Aritz Rial eta Imanol Arregi, hanketik. Zute pestainari jarri, Bueno, oso txukun arraunean. Eta momentuz eusten luze honetan. Lortutako errenta babesten ari. Plentzitarra. Pedreña hobeto, berriro ere, kanporazko luze honetan. Hobeto. Entonces, ayudamos, 3-6, ayudamos, hey, los 13, hey, un poquito de ritmo, 2, Montenegro prestatutako kuadrilla, Arkote. Arkote eta Pedreña parean, ia 11 bateko atzerapenarekin, berdea Kamargokoa. Zer den, gutxi gora bera, 3 minutuan, bere horretan diferentzia. Bai. Gero olatuaren alde, nola puskatzen diren estropadak. Horda, Kevin Ruiz. Pedreñera utzia. Hau, ez da Amilibia utziolatik ateratako trainerua. Hori da. Eta liga nagusietan bakarra izango da. Hau exe, haien kabuz beti, bai? Mediterraneotik ere ekarri zuten, duela zenbat, dozen ardiren bat urte edo... Bartzelona eraman zuten. Beira. Aurreneko gunean ezin estropada bukatu. Bai, jauna. Bartzelona! Ondora joan ez zirenean. Hor se salto egin duen, Pedreñera. San Juanetzat itxura hona du. Luze honek eta estropadak, begira. Hor, tanga berriz, Zipristin horiek, barrura. Zipristina, eta azkenean ontzia kargatu egiten da, horregatik pestaina jartzen da. Brankaz San Juan ere hainbestean, baina hobeto. Hobeto. Koparak eta lehen luzearekin egiten badugu. Nabarmenki hobeto. Oan ikusi behar da, ea bigarren luzean bezain ondo datozen estropadako azken luzean, laugarreko. Kopari. Hori batetik eta gero Ziabogetan, gaur kutsitan bezala ari gara ikusten, Ziabogak arazo, askorekin. Hor begira aurrekalariak zer daraman, hor burnizko metal ziri baten antzekoa, hori da, baborretik joaten denean aurrekalariak eta Ziabogan arrauna askatzen duenean, eskateatzeko arrauna balizarekin. Hor, begira, metalezko ziri hori. Hor dira,
70 metro. Begira, aurro hori ez da geratu egiten. Gora eta bera, ikeragarri nekagarria da hori. Arraraz prest. Arrau txiki hartu. Balizari begira. Hainbestean. Arkote gehiago pasada. Joango da, Bai. Pedreña ere bai. Bueno, Camargo ere bai. Camargo abiadurarekin Bai. sartu da, Bai. Ba, niretzat, ziagogarik onena behar bada San Juan darrena. Bai. Begira, 15 eta 41, aurrez Zumaiak markatutako 15 eta 55, orain ere, hobetu dute guztiek. Eta San Juanen errentak gora. 7 Ziabogan arkoteri, orain arkoteri 10 eta Pedreñari 9. Pedreña bigarren kokatu da, Camargo 11. Tan alde dute orain San Juan dar. Ziabogan nahiko ikusi dugu, Ondo sartu arren, oraindik ere, korronteak denak tira ditu. Denak, Laura. Zuluan San Juan, laste sartuko zaio, Askotan olatua ez da etortzen. Hori da. Orduan, jarraitu egin behar da, pazientziarekin eta burua hotze eduki. Da gero, bapatean beste serioa. Hori da, eta ez pentsatu, gaizkiari gaitu ez. Ez da horrek olaturik, segi, arrauna. Argi dago gainera, ez da etorri, ez haientzat eta ez beste entzat. Beste inorentzat. Eta lehen ere iruditu zait batez ere, Luzarditik aurrera gehiago hartu dituztela, une horretatik aurrera. Ahora piso, orain akabo. Bueno, gaur estropada polita egiten ari dira San Juan darrak. Zerkapenean hauek Getariari begira, noski. Atzetik arkote dute puntu bakar batera, eta laugarren zelkapenean Getaria. 77rekin San Juanek baino 6 gehiago. Getariak goruntz egin du, azken estropadetan. Bueno, diferentzia orain bai, Orain bai, Orain berriro ere gora. Eta hau ez da kasualitatea. Berriro ere poparean, tartea zabaltzen, San Juan. Lehenko gutxi gora bera, lehenko tokian, Bai, lehen ere pare honetan txasi dira. Ziabogatik irten da ordutxeia, lehenengo seria azkarrago hartu dute. Orain ja, ematen du hasi direla arrantza. Orain kontua da, beste hiru treneruak ere, San Juanen kalera edo otorreko direla. Eta abantailanei oso polita iruditzen zaite. 10, 11, urrenez urren. Arkoterentzat bihurritu dira gauzak, Azkeneko luzeetan, arriskutsua izaten da burua galdu eta ritmoa gehiegi igoitzeare bai. Eta Pedreña bigarren kokatu da, eta ikusten zuen Lehor. Pedreñak ez du presarik hartu Lehor aldera etortzeko, Ez, beste biapai, eta ondo atera zaio, momentu. Bigarren kaletik, orain nahi izan ezkero lekua badu, Camargoren gainera etortzeko. San Juan bera ere, Mikel, San Juan bera ere, lehengo lekuti dator. Talderantziz arkote, hor ari da gehiago sartu nahiean, da momentuz hori egoera hori zukutu ezin. Bueno, hasi dira, hemen olatuak hartu, ea ba. Hiru hauentzat estropada txarra jokatzeko. San Juan egiez egin baitu. Minutu terdi falta eta batean. Bueno, hauxe nahi zuten, San Juan darrek Etxaberen ordez korta ekarri eta denboraldi bukaerari begira susperralditxo bat edo batipat buruaren eragin hori eta buruan izaten diren keskak, zalantza, konfiantza faltak eta horiek baztertu. Datorren urteari begira, taldea berrera ikinaian, Hori da, eta osapore honarekin bukatzeko. Estropada guztiak alakoak egiten badituzte argi, Orain berriro ere asmatzen ari dira, San Juan darrak, zeharo. Diferentzia gora. Ze polita atzeko lehia, Olimpiarerako zaio bat baliz dezabatxe. Eta hemen San Juan darren txopatik ikusita, hor non diren aurkaria. Txandako apalen orain Camargo da, eta Camargo aurreko txandako garainea baino 7 segundu bizkorago, Zumaia baino 7 azkarrago. Eta San Juan darrak orain gozatzen, orain
etorri dira 0 kale aldera eta ederki aprobetxatzen ari dira eta asmatzen ari dira Goitibel. Baina kuriosoa, orain ere, begira beste hiru traineruak ez dutela hemen bukatu, pixka bat, paborrera bezala ikusten dutela Ea orain bukaeran zer egiten dute San Juan darre. Hau abantaila San Juan darre. Ikaragarria. Azkeneko luzio honetan ere. Ikaragarria. Eta hauek ez dute ababorrera jo, Ez. Lehenbiziko luzean etorri, bigarren luzean etorri den leku bereti datoz. Hor da San Juan! Bai San Juan! 20-54. Estropada ederra egin dute. Bigarren postuan Arkote. Pedreña 3. Camargo 4. Arkote, bai. Bai Arkote, bai Pedreña. Eta bai Camargo. Oso polita. Ikusi dugu txanda eta txalogarria San Juan darrek egin duten estropada. 20-54 azkenean. 17 segundura joan da diferentzia. Hirugarren Ziabogan 7 Arkoteri. Eta orain San Juanek Arkoteri 17. Arkoteri eta beste aurkariei. Pedreñari eta 19 Camargori. Hor da zelkapena, behin-behinekoa jakina. Lekeition Uribarren Abaroa bandera jokoan. San Juanek denborarik onena 20-54 eta 17. Bigarren Plentziakoak, Arkote Arraun elkartekoak. Segundu erdi bat izan dute hor, abantailatxoa hirugarren bukatu duen Pedreñaren aurretik 4. Camargo. Gero, lehen txandakoak, 5. Zumaia, 6. Ibaika, 7. Santoña, 8. Lapurdi. Estropada ederra ikusi dugu, eta Laizter Orezko txanda. Orezko txanda lehen kaletik Etaria, bigarrenetik Deustu, hirugarrenetik Donostiarrabe, 4. liderra Zarautz. Eta Zara Gandara, hitza eskatuz aurrera. Ander, Iriarte daukate hemen, zorionak, Ander. Eskerrik asko. Gustora egindako estropadarekin? Bai, Urduri, uste ikusi ala ere estropadan zehar, Urduri gainala, bai bueltako largotan eta jendea irabazteko gogo askoago, eta holako estropadak egiteko gogo handiakin gabiltza, eta gaur ondo batea da. Parean atea dozu errentarik altuena, Bai, asko torria, arraun egin dugu, naiz da urduritasun hori kontrolatzen zaila dan, holako taldeetan, baina, ondo, pozik. Orezko txandari begira orain, eta orezko txandako ontziei begirare bai, hor Getaria badagoela nahiko gertu, ez? Bai. Helburua esan tanda irabaztea, eta gero-gerokoak txanda diferentzia handia dago. Aurreko estropadan ikusi da ere, besta biebera batekin zabiltza tanda batean ibili do bestean, da, helburua beteta toain ikustea. Ander, Iriarte, eskerrik asko berriz ere, eta gozatu zorionak. Eskerrik asko, zuei. Pozik benetan, egindako lanarekin, eta kuarrilarentzat hau nolabait taldea auspotzeko egun zoragarria hemen Lekeitio Ibon. Hori da, eta nolabait horatzen eta altxatzen horrela esasi behar, pixkanaka, eta txandak mendean hartuz, eta San Juan darrek ondoroso irabazi dute, eta azpimarratu nahiko nuke, Mikel, lehenbiziko kaletik irabazi dituztela, orain arteko bitxandak irabazi dituztenek, alegia, San Juanek, orain, eta horretik Zumaiak, eta asko gustatu zait, Arkotek egin duen maniobra, azkeneko luzean San Juanekin denbora galdu bai, baina bere kaleari eutxi eta utzi ez Camargo eta Pedreñari estriborrera etortzen, eta beraz Camargo eta Pedreñak hango korreonte guzti hori kagotartzen irentxi egin behar izan dute. Kaltea izan dute hor. Ordu bat aterriak Laizter izango dira. Estropada polita, mamitsua ikusi dugu hemen. Eta Uribarren Abaroa bandera da jokoan. Emakumeena Zumaiak irabazi du Eteligako estropada, eta orain K-ligako estropadan erreferentzia San Juan darrek markatu dute 20-54 eta 17. Ea orain Orezko txandako ontzi hauek zer egiten diguten. Getaria lehen kaletik, bigarrenetik Deustu, hirugarrenetik Donostiarrabe, 4. kaletik Zarautz. Eta ari dira epaileen agindutara kokatzen. Iadanik hirugarren da 4. kalean Donostiarrabe eta Zarautz liderra prest. Eta falta den bakarra, orain Deustu da, Jimenok hartu du, Estatxa, Getariarrak ere lehen kaletik prest. Unaxe Izagirre, patroilanetan, Izaro Lestaio ere jarri du, makumea Larrañagak, baina gaurkoari begira,
Uneas Izagirre. Aukeratu du, bandera txuria. Bai! Bidali dituzte lanen. Ea ba. Zarautzongi, irteren. Ematen du Donostiarra baino posta pare bat aurrerago badela. Deustu eta Donostiarra neko parean. Getariak agian atzerapen txiki bat, baina GPS-a aztertzen badugu, GPS-ak kontrako adirazten du hasieran, askotan, Hobe da egon kortzea pixka bat, guztien lana, eta orduan ikustea, GPS-ak markatzen duena da, Zarautz segundu pare bat, orain segundu bat atzetik dala, guazen aurkezpenekin. Getariaren esperantza, eta herriaren itxaropena, goruntzi gota azken estropadetan Larrañagak prestatutako mutilak oso ondo ari dira, Larrañaga bera ere bai, arraunean bere ibilbide luzeari orain errematea herrian ematen. Hori da, lehenbiziko urtea du Jon Larrañagak, Esperantzako, Getariako Arraun Elkarteko prestatzaile nagusi moduan, 3. tostan, arraunean, eta mutile gazteak eta berriak izango nuke, eta ipagarria, hor beteranoen artean, oraindik gaztea da baino, Gaizkak Orostiaga, patroi berriz, Unas Izagirre. Bandera irabazi zutenean ere, beraz egon, Izagirre. Hemen Bilbotarrak, Deustuarrak, Jon Elortegi, Txapas, prestatzaile, arraunean ere bai, eta patroilanetan Iker Jimeno Castroko semen. Hauek ere, hortxe, bere ametsa bete ezinik, nola baitere, deka maila horretara igotzeko. Esmoarekin edo fitxatzen zuten Elortegi, ari da pausoak ematen, baina liga gogorra da, eta lanak, begira, aurrean nola daraman, pestaina Deustu. Horain bai, Zarauztarren alde, segundu pare bat, GPS-a markatzen digu, aurrez guk begiekin antzeman duguna. Hemen Donostiarra Urtiz berea prestatzaile, eta patroilanetan egaina. Eta beho ontzia izateko, TKE mailan horrezko txandan sartuta, meritu handiko lana, Rufo Urtiz berea egiten ari dena, maila oso ona ematen ari den trainerua. Patu behar bada, 2. tostan, Laboa, San Juan Darra, TKE mailan eta ari dutako mutila. Begira Zarautze. Segundu pare bat aurretik dira, Zarauztarrak, Getaria eta Deustu, lehen eta 2. kaletik ari direnak, 4 segunduko atzerapenarekin, hemen da Zarautz, Gari Uranga prestatzaile, Aitzol Garro, patroilanetan. Hori da, eta nola baitere nahazketa beterano eta gazteen arteko oreka lortu du Gari Urangak, bera Gari 4. tostan, tiran Gorka Imaz ere bai, dagoenek urte mordoa, daramatza Zarautzen, Oriotarrak eta Aitor Jauregi, 2. tostan, horregon gortuta eta gainerakoan, gazteak. Iruditzen zait Gari Urangak kezka pixka bat izango duela kalearekin eta badakiela orain lehertu berra daukala. Hemen Zarauztarrak lanean, eta estropada atarian, Gari Uranga arraulari eta entrenatzailearekin hitz egin du Sara Gandara lankidea. Bueno, gai esan guztua, ja liga erdila edo ja inda, eta gai esan postu honian eta guztua, Azkenean bai da liga oso ondazik inula eta margen txiki horrekin eta estropadanako saltzen bai. Bueno, nik ustez bai, posibilitatea badaudela bai, baina ez da gure helburu nagusia ere. Gugu hain estropatik estropa guaz eta bai egitana, liga zenetik lider gaudela, baina ez da igual helburu nagusia. Estropatik estropa, bakigu estropa bakoitzen gaina bandera daula jokuan eta horren bila guaz. Gero liga bat edo playoff bat gauza horiek, aurre hori joazti eta hori gauza horietan gero pentsatzen hasiko gara pentsatu berbaldin bada, baina printzipioz pentsat estropatik estropa eta bandera gehien nahi irabaztea. Bai, noski, bai. Bandera hori hona tanda, eta tanda irabazte baldin badeu, irutu zait, banderan gertu debiliko gara. Baina, printzipioz tanda irabazte hongo gara, bai. Gari Uranga, oina lurrean. Zarautz eta Donostiarraren artean, segundu pare bat. Donostiarraren estropada polita egiten ari da. Ikeragarri, airoso ikusten zen, Zarautz kontzia airoso ikusten da. 37 pala eskasean, 36 pasatxoan kanporantz. Deusto gehitxo sufritzen, 7 segunduko galera, Deustuarrentzat. Getaria lehenkaletik ikusita, aurrez lehenkaletik eta kanpora nola joan diren, ez dago hain atzeratuta. Ez. Aurreko txandan ere, Zarautz edo Zumaiari zer gertatu zen eta nola errekuperatu den. Aurrekalariak prest. Argi ziabogari, gaurko lanta ikusi ditugu eta
Zarautz pasa ote den, errezeloa, bai, begira Zarautz. Ikaragarri. Zarautz, Donostia aurretik aterako da. Ontzi oso bat. Getaria bereare bai, Zarautz asko joan da Zarautz, Hor korrontean... Oraindik asko, Tiro handia da hor, Mikel. Oraindik asko. 4:53 baina Zarautz gurutzatuta eta gero irtetzerako garaian, hor segundu batzuk joan dira, eta garrantzitsua. Donostiarrak 2 segunduko abantaila du orain. Getaria 5 eta Deustu 6. Zer den? 2 segundo aurretik atera, eta 2 segundo aurretik sartu, eta 2 atzetik atera. Begira Donostia. Begira Donostia. Olatu banean. Zarautzek ere ez du, urruti olatu hori. Ez. Segundu bat dira, Getaria eta Deustu 6. Hene. Bai, gora beratxua, Gora beratxua dua eguna hemen Lekeitioko uretan. Begira, una Izagirre ere hortxe, olatuan, Lantza giroa, bete-betekoa. Donostiarra eta Zarautz estropadaren buruan. Zarautzak zuen errenta horre kareleti bota du, Ziaboga kaskar xamarra eginda. Xamarra ez, kaskarra. Bai. Iruditzen zait, Deustok eta Getariak aukerak izan ditzaketela. Bai. Etortzeko kale hobea dutela. Aprobetxatzen baldin badute orain bigarren luzean segundua jateko, bai. Eta gero, 3. da batez ere 4. kaletik, baliz aurreko azkeneko 2 minutuetan asko sufritzen dutela. Hasi dira, errekuperatzen, Deustu, Jimenoren agindutara, eta Unase Izagirrerekin Getaria. Entzuteko izango da ba? Luze ederra dugu orain. Jimeno. Bai, Zarautzek. Begira Ziaboga. Hemen Ziaboga. Darden bezala trabestuta sartu ez. Hori izaten da pekatua. Pasa eta nola pasa. Traineru utardi. Karagarri. Deustu berak ere. Kunxagoa egindu, baina hala ere. Ontzierdi bat joan zaio. Bai. Bueno, Donostiarra, aurretik orain. Zarautz bigarren, Deustu errekuperatu da, eta errekuperatzen ari da, Oparian ondo dator Deustu. Bai, orain Donostiak hartu dolatu. Gainen dijoala dior bakarren batek. Orain iruditzen zait, lehen hasiran Zarautzek hanka egin duen moduan, Deustuk aukera izan dezakela eta Getariak ere bai. Deustu urruti bili da lehen luzean, baina orain ederkiari da errekuperatzen. Hemen Zarauztarrak. Hankekoa, estriborretik egurrezko tabortarekin. Gero eta gutxiago ikusten dira, eta babor hankekoa berriz fibrazkoarekin. Baina gehienak Zarautzen egurrezkoarekin. Astunagoak dira fibrazkoak baina zenbait entrenatzaileek, arraun hobeto sentitzen delakoan nahiago dute. Begira. Handikan limarekin da ikusten ditugunean. Iskat, Bai. Garai batean raspazarra hartu, eta gero lija, ura jarriz. Deustu sartu egin da, eta Getaria ere bai. Eta azkeneko minutu terdi honetan asko sufritu dezake Zarautzek. Barka dezatela, Zarautzalek hain garbitze egitearen, baina hala iruditzen zait. Ni ikusten duguna kontatzen dut. Ez dut bat ere maite kale hau. 2 segundutan dira, hortxe Laura. Eta San Juanekin erreferentzia hartuta, orain bai ardezakegu, eta San Juan baino 5 segundu bizkorrago datoz bi apalen. Estropada hemen dago, dio Jimeno. Orain nolabait ere Zarautzek eta Donostiarrak egin beharko lukete. Alde neurrian, 3. luzean, alizan ezkero, Deustu atzen utzi, gero segituan estriborrera etortzen. Bestela azken luzean ikeragarri sufrituko dute. Donostiarrak aurrere, zoragarri. Oso ondo ari dira. Eta ontzi bateko abaltaila hortxe dute. Oain kokaso egin beharko dute. Oazen gurea. Getariako patroia da hori. Getaria bera ere. 2 segundora. Zarauztarrekin parean, eta Deustu ere betana. Ea,
aurrez, behar bada finena ziabogan kapokaldean, deustu izan da, ea orain. Estropada, zoragarria hemen Lekeitiotik. Eta bandera jokoan, Dudarik gabe. Bigarren luzean zenbat, segundo eskasean, laguntziak. San Juan baino 6 bizkorrago datoz, atzetik datozenak, eta 8 bizkorrago Donostia. Donostia aurretik, Getaria bigarren, Deusto eta Zarautz. Getaria bera, aurretik ez ote den, bai? Donostia iruitze zeineri tosta pare bat aurretik dala, gero Getaria, eta parekaturik Deustu eta Zarautz, Zarautz bera, GPS-ak ematen digu, atzetik dala. Beno, ea orain hirugarren luze honetan zer gertatzen den. Niri iruditzen zait, normalna litzatekela Zarautzek eta Donostiarrak nolabait ere tartea zabaltzea. Batetik, lehen ere hori egin ditulako eta batez ere ligako indartsuena delako. Zenbat, orain kontua da, han, bospasei segundoko abantalearekin helduko balira, gero aukera izango luketela, laugarren luzean estriborrera tortzeko. Eta korrontarekin hainbeste sufritzeko. Bueno, maniobra errepikatuta. Eta orain Donostiara aurretik eta beste hiru ontziak Brankas 2 segunduko atzerapenarekin. Eta hirukote hori kontuan hartuta, San Juan atzetik da 7-8 segundura. San Juan aurreko txandako garaile. Eta orain Getariak eta batez ere Deustok badaki orain jo beharra dauka. Gero aukerak izan nahi baditu, kaleari eutxiz, orain jo beharra dauka. Deustu batez ere, Getaria ongi ari da, lehen kaletik segundo bakarra galduta, Zarautzekin batera doa, ondo. Hor Getariarra. Deustuk, Brankas, lehen luzean eta batipat azken metroietan asko sufritu. Bai. Eta orain ere bai, Mikel, Orain ere Deusto, joerak eratzeko bezala, 37 paladan kanporantz, Getaria. Begira, Jimen, Bilbotarren patroia. ¡Nos vamos con el talón! ¡Vendaos! Eta Zarautz, segundotxo bat rekuperatuta, Donostiarraren parera sartu da. Argi diferentzia honi, Dagoeneko Donostiarrak eta Zarautzek 5 Deusturi. Claro. Luze dio, Jimeno. Azken 3 zentimetroiek, balata batuta! Aira! Hau berriz Zarautzaren patroia. Zarautzarra, garro. Bai. Donostiarra eta Zarautz. Lehen luzean gertatu bezala. Orain ari dira. Orain ari dira. 7 metro dituzte. 7 metroietan beste 3 segundu. Zartzen badituzte Getaria eta Deustu gain dituta, hortxe aukera, batipat Zarautzek du hor lana, laugarren kaletidua, eta Donostiarrak kontrolpean eramango du beti bueltatzerako. Iruditzen zait, bandera, urrengo 2 minutuetan dagoela, eta argi, ziabogan, zer gertatu zaio, kanpoko ziaboa zaio horretan. Kanporut, San Juanek gero azken luzea zoragarria egin du, eta azken luzearen bigarren zatia nola baita esateko, baina orain Deustu txanda honetako apalena eta San Juanen artean 10 segundu Bilbotarren alde. Bagoaz. Badaki berak. Apustuare hon dago Zarautzen, Aitzol Garro patroek gaztearen alde. Gaizka horri izango da. Garmendia, noski, eta tokatzen denean itxaso zakarra eta hor dute beti, baina nola ikasiko du gazteak? Jardunez. Estropadak egin da, jardun da, saiatuta. Enbata badoa, Argi badoa eta. Deustu berriro atzean, 9 segundura. Une hauei eman bertzai, alde neurrian segi da, jarraipena. Puskatzen ari da estropa, segi. Eta goian, behin-behineko zelkapena, horrela legoke une honetan. Baina orain, Zarautz eta Deusturen artean, zelkapenean, 4 puntu daude, eta gero koska handia, Donostiarra be da 3garrena, Donostiarra be ezin du playoffera joan gora begira goian, Donostiarren lehen ontzia dagoelako, Getaria da 4garren 77rekin, eta 19 puntu daude Getaria eta Deusturen artean, hori mundua da. Ezinezkoa ez da, baina oso zaila bai. Hau da Zarauztarren unea, Hau da Zarauz... Elantxo beraino gustora joango lirateke hauek. Norabide honetan, segi. Horen,
Ziabogak eten egiten baitu segida hori. Eta gero, orain brankaz doa segida arrarekin, arraunen gustora, buelta eman da utxetik hasi, eta ia bestelako arraunketa bada hori. Baina argi Ziaboga, lehen zer gertatu zaio. Argi Ziaboga. Aurreko txandako kronoa txikitzen ari dira. Zarautz San Juan baino 20 segundo bizkorrago. Ja, abisua, Beñat Izagirreri. Ea ba, nola moldatzen diren orain. Hobea dirudi. Nek baino joan egin zaio. Ies egin dio, bai. Orain ere, ne arraun txikiak. Kale. Donostiarra aurretik atera. 15 eta 23 eta zuten errenta kareletik joan da. Eta Getaria ere bizi-bizirik. Bai. Eta orain, 31 eskutik Donostiarrak du. Donostiarrak. 15 eta 23 Zarauztarren denbora, baina arraun txikiak ies egin dio Bekalariari. Eta orain Donostiarrak Zarautzi, segundo bat, Getariari 6, Deusturi 8. Getaria lehen ere 6 ibili da atzetik lehen biziko luzean. Eta iruditu zait, Zarauztarrei honakoa gertatu zaiela. Ez du sartu, lehen gertatu zaiena saiesteko, baina buia jo, begira, buia jo duenean, kolpearekin, hor joan zaio. Zer den, kolpe txiki horrekin, balantzarekin eta bar joan. Kableri gabe, Kableri gabe, Zarautz eta Donostiarra, parean, berriro Zarauztarreko latuarekin, segundutxo bat hartu dute. Getaria 6, Deustu 8. Bueno, ez da, Merito Makala Zarauztarrena, galtzen ari direna, Ziabog eta Batipator kanpo kaldean, hala ere hortxe dira burrukan. Begira orain olatua. Orain olatua. Orain kontua da Donostiarrak zer egingo duen kalearekin. Zer erabakiko duen. Edo estriborrera etorri, edo ez. Gari orain, patroi gazteak, entrenatzaile eta arraulariari, gari urangari. Begira norabidea, begira danak estriborraldera. Ontzi bat errekuperatu du Zarautze. Irteeran segundu bat atzetik zen, orain bi aurretik. Donostiarrak erabaki du. Arazoak Bilbotarrentzat, Arazoak Bilbotarrentzat. Eustu, 9 segundora. Nik Getaria banderarako lehiatik kanpo ez dut uzten, Ez dut uzten. 6 segundo. Leno batez ere une honetatik aurrera atorri da. Hortik aurrera. Donostiarrak zer erabaki duen, ahalik eta azkarren ibiltzea. Erreparatu gabe, begira enbarazo egin gabe. Segi dio gainar, orain Zarautz. Getaria ere bai. Getaria, hor da. Donostiak utzi duen olatu bat aurretik. Argi Getaria ere. Orain, begira Zarautzek, olatu horrekin, Donostiarraren aurretik jartzeko eskubidea irabazi du tartea. Bai, baina gero Donostiarrak olatu hartuko balu, aurrera egin barko luke. Oaindik ez da arrisko aldiko movimentua da hori, oaindik. Tarte gehiago beharko luke, beste olatu bat. Denak ere, elkarri gainera. Orain Zarautz dator, momentu hona Zarauztarren. Zarautz airean dator. Donostiarra 5, Getaria 6. Begira, olatuan Zarautz. Begira. Olatuan. Ongi borobildu dio. 12 segunduko atzerapenarekin, hala ere, San Juani Deustuk 13 segundu. Haze luzea egiten ari den Zarautz, Gainean dator. Oso ona. Lehen San Juan darrak bezala xe. Ziabogan egin dute hor kanpo kaldean pekatua, baina orain olatuak hartzen oso trebe. Zarauztarra. Getariarrak zain, olatuaren zain orain, Arrantzarako zain, 9 segundora. Iruditu zait pixka bat, Karro Paborren ere egin dio. Arraunari, begira arraunaren mugimendua, pixka Paborrera ere egin diola, ez da, Miguel? Ez du inolako presarik lehorraldera etortzeko. Eran jarri zaio ba, Eran jarri zaionez. Uribarren Abaroa bandera jokoan hemen Lekeitioko egoitzaren 150. urte hurrena eta bandera hori eraman nahi dute Zarauztarrek KA Ligako lidertza sendotzeko. Bueno, metroak aurrera, azken bolada hontan txanda danak ezberdina baitira, itxasoa beti egoera ezberdinean dagoelako, ez da? Antzematen da, lehen estropada puntu hau oso baliotsua izan da, orain aldatu da. Guazen Zarauztarrekin, 6 segundu, Donostiarrari.
Iruditzen zaitu orain, Donostiarrak, Bai. Ababorrera jota, hori da. Zarauztarrak bialtzera? Zarauztarrak Ababorrera bialtzeko? Konturatu da, Garro konturatu da. Getaria du aukera, lehen gertatu da, lehen kaletik zu zeurean, sartu eta segi. Urrutitxo geratu da ordea, begira orain, Getaria erabat estriborrera. Getariak erabat estriborrera, norabide aldatu. Begira orain Zarautza. Maniobra oso behartua edo irutu zei Donostiarrena. Niri ere, bai. Bai. Eta Zarautza aurretik, bi traineruko errenta du. Bigarren postua kolokaldute Donostiarrek, Getaria estutzen ari da. Getaria estutzen ari da. Zarautz! Hor da Zarautz! Enbata! Bai Zarautz! 20-24, bigarren Getaria, iruditu zait, hirugarren Donostiarra, eta Deustu laugarren. Eta epaileak ere, ni bezala sakatu du kronoa, 20-24, 20-18 Zarautzentzat, Getariak 20, 40-22, eta 33 gehiago Donostiarrak, 20, 40 eta 65, laugarren Deustu, 20 eta 47 eta 5garren San Juan, 20 eta 54. Horrek esan nahi du, San Juanen luze hori, azkenengo luzea, oso azkarra izan dela. Zoragarria izan da, bai. Zeren, orain distantzia handiarekin ibilita. Eta Zarauztarrek 20 eta 54, ikaragarrizko luzea, meritu handiko lana eginda, luze honetan gauzak etzinelako errazak. Hor begira, bai. Getariak, tostar diren bat edo, zerbait bai, aurretik, eta Zarauztarrena, Mikel, ziabogetan ez da gutxiagorik ere, baina abantean, hitza handia da erakustaldi ere ditu zait, bi aldiz atzetik geratu, eta atzetik aurrera, estropadan, orezko txandan, Donostiarra bezalako aurkari baten aurrean, atzetik aurrera etortzeari, ikeragarrizko meritu ematen diot, eta bestea, kanporantz bai, zoragarri, lehenbizikoan eta batez ere hirugarrengoan korronte aprobetxatuz, baina azkeneko luzean egin dutena hor poparean kale horretatik, iruditu zait, benetan aipagarria eta txalogarria. Bueno, Zara hortxe da, Zarauztarren patroia ikusten dut, bere ontziraia sartu dela, eta denbora dugun protagonistekin hitz egiteko. Hemen zelkapena, Getaria bigarren, hirugarren Donostiarra be, laugarren Deustu, eta Zarautze nagusi hemen 20-24. Gero, 5garren San Juan, 6garren Arkote, 7garren Pedreña, 8garren Camargo, aurrera Zara! Aitzol Garro, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lidertza sendotzeko bandera dau, eta garestia. Bai, oso garestia, gehien bat olako aurkariakin. Zein momentutan aurre hartzea izue eta bugera arte hortxe daude hortzak egiteko presta. Zer gertatu zaizue lehen biziko eta hirugarren ziabogetan? Lehen bizikoan igual pixkat zabaldin geha, eta, bueno, jo hirugarrengoan hori korrekitzatea igual iztu bire, bai. Baina, bueno. Bueno, gozatu beste bandera bat, eta hau, ospatzeko moduko balentria da. Bai, beti da ospatzeko bandera bat. Gozatu. Eskerrik asko. Nahiko esan digu, lehenbizikoan ezabale bizartu Mikel, eta hirugarrengo ziagoan, ura zuzentze aldera, ez du bizartu balizago, zer den, dena ondo egin behar dela hemen. Egia esan du, natural eta jato. Bueno, eta bagoaz Artola jaunarekin, hemen dugu Zarauztarren presidentea. Zoriona, eskerrik asko. Estropada ederra egin dute, kanpokalde atziabogetan pixka bat sufrituta, baina orain adibidez poparian oso dutore. Azkenengo luzea oso politia oso ona bai, gozatuz, oen itzengo edaiekin, baina pentsatzet asko gozatuko zuela azkenengo luzean. Bueno, eta Bilbotarra Deustukoak gaur laugarren, zelkapen nagusiari begira, errenta gehiago lehendikan ere baduzue altxorra, eta orain beste erronka batzuk behar bada, ez? Entrenatzaileak esan du, estropada, egunez egun, banderak, baina esatea bai, baina ero jendeak beste zerbaiti begira, ez? Ekingo dio. Bai. Egunez egunekoa beti berda, baina baita ere aurra behira, hori, playoffak urruti daude hondik, baina geotak gertuko, eta, bueno, badirudi bide hondik guazela, eta, bai.
Bueno, ba, gozatu. Eskerrik asko. Lan asko eginda heldu zarete ona, ba, hoen aprobetxatu beharra dago, ez? Bai, urte asko dago lana da, eta momentu oso gozua dagoen da, aprobetxatu eta gozatuz. Ederki, mila esker, zorionak! Eskerrik asko zuei. Artola jaunaren azalpenak eta bandera jasoko dute orain Zarauztarrek ea gaur egun albistegiarekin bat egin aurretik, bandera emate hori zuei eskaintzeko moduan garen, eta hementxe ekarri digute zerrenda luzez luze, horrela dira gauzak, Zarautzek 102 puntu, Deustuk 87 puntura joan da diferentzia, eta gero Getariak 78, Donostiarra Bekere 78, eta lehen esan duguna, azken luzean, Ibon, Getaria izan da, Zarautz baino 32 eunen bizkorrago, bere lehen kale horretatik, eta bigarrengoan Deustuk egin du saio ona, hori bai, Brankaz, Zarautze ibili da ondo. Bueno, ba, liga benetan mamitsua dago, eta bekaldeari begira ere bai, ezta? Esan daiteke hor playoffa saiesteko burruka handia dagoela, eta automatikoki jeisteko Lapurdi orain aldapa handiagoarekin dagoela, eta kinka larrian Lapurtarrek. Bai, beko borroka horretan iruditzen zait gaur Arrantza oso nahi baikak egin duela, bi puntu sartu behitizkio Lapurdiri, eta Zumaiak ere bai, lehen ere onroso zebilen eta tartearekin, Santonia oso urruti utzi du, eta iruditzen zait alde horretatik Zumaiak ez duela arazorik edukiko, eta gero benetan txalogarria aipatu dut, baina iruditzen zait izan beharrekoa dela Zarautzek egindako estropada, hor beti izaten da txapeldunek txapeldun izaera hori irakutsi behar dutela, baldintzak eta ezaugarriak eta kontestua kontra jartzen denean, gaur bi aldiz atzean geratu, eta nola jakin duten, laugarren kale hori gaur nire iritziz, eta gehienon iritziz horrela izan da, txarrena zen, etortzeko, eta bete-bete asmatu dut. Garaipen ederra, Zarauztarrek, sailkapen nagusiari begira ere, honek balio handia du, Bilbotarra laugarrenak izan direlako, baina biak dira playofferako txartelaren jabe, eta helburu ezberdinekin ere ibiliko dira, bai Zarauztarrak eta baita ere Deustuarrak. Bueno, Zarauztarrek eraman dute gaur kamaratxoa, eta beraiekin bizi izango ditugu orain hainbat metro, zuek ikusteko, barrutik nola joan den gaurko lehia, Lekeitioko uretan. Bueno, lortu dute, bilatu duten hori, eta orantxe bandera jasotzera hurbildu dira. Begira izea, 10 kilometroko batazbestekoa lehenengo txandan, 7,3 bigarrengoan, 5,6 hirugarrengoan. Baina, ez zegoen gaur hasieran pentsatu genuen bezain leuna lanerako Lekeitioko estropada eremua, Ibon Gaztañazpi, hau itxasoa da, hau naturak markatzen du. Bai, eta ni gaur Miguel ikeragarri gustora, batez ere benetan, ikasita goaz, etorri koefiziente bajuko mareekin ez duen beste tirako, eta garbi ikusi dugu, guk eta horita gure ikustek ere, zenbat tiratzen zuen, itxasuan, borroka eta ze arazo izan dituzten, hankanpoan esate baterako, ziagoak hartzeko, balizak hartzeko. Aitzol Garro, bandera astintzen. Hor da, Gari Uranga prestatzaile, hor da, Zarauztarren garaipena arraunagoian dituztela ikusi nahi ditugu, eta honen bestez, amaitutzat emango dugu gure gaurko emanaldia. Benetan, Ibon Gaztañazpi, emanaldi aberatsa, bai emakumeen mailan estropada polita eta gizonezkoen saioa ere ikusgarri. Hori da, estropada totoreak ikusi ditugu txanda gehienetan nik gozatu dut. Zorionak, Zumaiarrei, Zarauztarrei ere bai, eta lehen aipatu dudana, gaur ere, hemendik ikasitakoaz, beti Lekeitiora etorri, eta esaten dugu, hau berezia dela, gaur hori ikusi dugunez. Gora Arraunak, 30 segundu Sara Gandara lankidearentzat, berak ere agur esateko, eta Zarauztarren emozio hori nola bizi izan duen orain bukaeran azaltzeko. Egia esan, selfiearekin bukatu dute momentu hori, ontzira bandera astintzera joan aurretik, oso pozik ikusi ditugu nola ez beste bandera bat lortu dutelako, eta aldea haunditzen segitzen dutelako sailkapen nagusian. Zumaia eta Zarautz gaur Lekeition garaie estropada ederra ikusi dugu, eta eskerrik asko bihotzez gure ontzira datozen patroi guztiei, Mikel.
Halaxe da, eskerrik asko, eta Ibon Gaztañazpi, aste berezia dugu. Aste buruan bi estropada, Santurtzin indartxu dago, etxeko estropada eremu klasikoa errekuperatuta gainera, eta igandean getxo, aste buru benetan mamitsua. Bai, jauna, abraldetik ibiliko gara, pasaren astean ere han izan ginen, Santurtzi, ongi ezagutzen dugu, tokia mugitzeko eta oso interesgarria, eta gero getxo gaurko giroa nahikoa izango da, bete-beteko, lantza giroa harrapatzeko. Eskerrik asko Ibon, mila esker baita ere zuei gurekin ikusentzule izan zareten guztioi. Ondo pasa eguna, ondo bizi eta gora traineru estropa.